Ongi etorriak denoi. Gogoratu hasieran bai telematikoki egingo dugula, misto izango da, orduan beti bezala bozka balio duena bozeramailearena da, orduan norbait nahi badu esan zerbait eskatu hitza eta emango diet, bale? Bueno, betiko martxan. Orduan hasten gara, ondo iruditzen bazaizue, hasten gara lehendabizi puntuakin, 2020ko urriaren 13a eta barkatu, 20koa, azaroaren 4a eta 24koa eta abenduaren 4a eta 21koa udal batzarren akta onartzea. Ez dakit, Herme, PS zerbait esateko, bai, aurrea. Eskerrik asko, alkate. Arratsalde on denoi. Bien, en este punto, nuestro grupo va a aprobar las actas que vienen en el primer punto del orden del día, ya que consideramos que recoge todo lo que se dijo en las distintas sesiones plenarias. No obstante, tenemos y debemos de hacer una aclaración al respecto de una de ellas. En el acta del día 4 de noviembre se hace un comentario por parte del portavoz del PNV que supone una auténtica ofensa a nuestro grupo y, por lo tanto, a nuestros votantes. Por motivos que entiendo fueron de traducción, en aquel momento no entendimos claramente lo que aquí se dijo. Pero una vez leída el acta, nos hemos dado cuenta de su importancia. No pretendemos que se modifique el acta porque recoge textualmente lo que se dijo, pero no podemos permitir este tipo de comentarios que confunden, equivocan y engañan. Dice textualmente el acta: recuerda que al principio de su mandato, a la hora de distribuir las delegaciones de los distintos órganos, se ofreció al Partido Socialista. ¿Me puedes decir en qué página está? Página 10. 10. Punto. Punto número 3. Punto número 3. ¿Sigo? Sí. Bien, dice así: recuerda que al principio de su mandato, a la hora de distribuir las delegaciones de los distintos órganos, se ofreció al Partido Socialista, al igual que en el anterior mandato, pero como se cumplía, no se cumplían, perdón, otros acuerdos, se llevó a cabo esa representación, no se llevó a cabo esa representación en la Junta de Gobierno local. Y esta ofensa a nuestro grupo y por ende a nuestro electorado no la podemos consentir, porque no es cierto que el PNV nos ofreciera la representación de la Junta de Gobierno. La voluntad del PNV desde el inicio de la legislatura ha sido dejar fuera en todo lo posible al Grupo Municipal Socialista y también de que no estuviéramos en la Junta de Gobierno. Lo venimos demostrando constantemente. Quiero decir que esto fue consecuencia de, supongo que una cuestión de traducción y, bueno, la interpretación no se hizo así y hemos esperado al acta a ver qué se dijo exactamente y se dijo eso. Por lo tanto, creo que es un agravio a nuestro grupo. No vamos a consentir ese tipo de declaraciones y, bueno, yo no vamos a pedir que la retire del acta porque supongo que no la retirará, pero también queremos que quede constancia de que no estamos de acuerdo con eso. Gracias. Eskerrik asko, Herme. Hori esan eta gero, aktak EH Bildu zerbait esateko? Ez, Euskal Herria Bildutik ez daukagu inolako aportaziorik. Bale, eskerrik asko, Ainhoa. Orduan ontzat ematen ditugu aktak, bale? Ados. Bale. Bigarren puntura pasatzen dugu. Barkatu, hainbeste aktekin. Bai, hemen daukat. Bigarren puntura pasatzen dugu, alkatetza eta zinegotzi ordezkarien ebazpen berri ematea. Ez dakit, begiratu duzue zerbait, zalantza dituzue, zerbait argitzeko? Bai, Herme, Sí. P S E ko. Como lo que se trata, y lo dice así, el punto del orden del día es de dar cuenta de resoluciones de alcaldía y de las concejalías delegadas, pues nos damos por enterados. No obstante, tenemos que manifestar dos cuestiones que demuestran una vez más qué voluntad hay, ¿no?, por parte del alcalde y su equipo de gobierno. En primer lugar, se nos han dado para su lectura 500 resoluciones de alcaldía y concejalías delegadas, nada más y nada menos que 500 para leerlas en unos pocos días. Segundo, y esto creo que es más grave si cabe, Son resoluciones de alcaldía y concejalías delegadas que vienen del mes de julio de 2020 al 30 de julio del 2020. 6 meses sin notificar a la oposición dichas resoluciones. Nos parece que esto demuestra muchas cosas y, desde luego, ninguna buena. Enterarnos 6 meses después de las resoluciones que se toman dentro del ayuntamiento y que afectan de forma directa a la ciudadanía, pues esto no es tener informada a la oposición y mucho menos hacernos partícipes de la vida política de nuestro municipio. Sí, ese, no hemos traído el tocho porque pesaba mucho. Dira 6 hilabetekoa, eh? Hasieran beste totxo bat dago, eta hau da eman da urte bukaeran. Osea, bi totxo daude, hau da azkena eta hau da lehenengoa. Eta hau da sei. Yo he cogido ese, el más grande, y pone, hay una el 28 de julio, la primera, y va hasta el 30 de diciembre del 2020. No obstante, vale, puedo aceptar que haya tenido un error, no lo sé, ya lo miraré, lo confirmaré, pero estamos hablando de 500. Eso sí que es cierto. Son 500 decretos de alcaldía. Bueno, a mí me parece que deberíamos de estar más informados a tiempo, ¿no? No después de casi 6 meses que hemos recibido algunos decretos. Bai, EH Bildu zerbait esateko? Guk ere aluzinatu egin genuen tako horrekin. Pentsatuz guk ditugun liberazioak, egiten dugun ibilbide estratosferikoa ikusita beti gaudela taldean egon nahirik, beti gaudela aportatu nahirik, egia esan gogorra egiten zaigu tratoa, baina bueno, bai ohitutzen eta guztiari gea, beraz gutxi esateko. Bueno, nik bai esan nahi nuke, horrela egiten da beti, orain arte. Ez dakit proposamen bat baduzue, nola banatu dekretuak eta dena, nahi duzue proposamen bat baduzue aurkeztu lasai eta aztertuko dugu, baina orain arte horrela egin da, eta horregatik egin dugula horrela. Bai asko dira, osea, sinadura pila bat daude, eta hori da aktibitatea. Han, hemen dago laguntza asko, merkatarien laguntza asko, eta prozedura asko, orduan horregatik hainbeste daude. Nahi baduzue beste moduan, egin, proposatu eta aztertuko dugu, eta posible bada, pues, saiatuko dugu egin, bale? Saiatuko gara egin, bai. No sé, Jorge, yo creo que de 6 meses no ha ocurrido aquí nunca. Normalmente suelen venir a plenos ordinarios. Y desde el 28 de julio creo que ha habido un par de ellos, cuanto menos, ¿no? Entonces, bueno, está en vuestro criterio el pasarnos los decretos cuando lo creáis conveniente, pero por lo menos, no sé, que vengan a los plenos ordinarios, que no serían 6 meses de enterarnos de las cosas, sino serían 2, ¿no? Bueno, ni berriz bueltatzen dut berdinera, osea, ez dira 6 hilabete, 3 dira. Orduan, bueno, bai, baina proposamen bat zer nahi duzue? Hilabetero jaso dekretuak? Ez dakit, proposamen luzatu, bai. Bai, bai. Bai, horrela, ez dakit. Bai, eskerrik asko, ez nola ohikoa izaten den bakoitzak bere txandan egitea, horregatik zai geunden. Bai, guk badaukagu proposamen bat, nahi baduzu ere idatziz egin dezakegu. Gure proposamena izango litzateke hilabetero egitea guretzako askoz erosoagoa litzateke, gainera errealistagoa eta, bueno, entzun dizut adibidez, merkatariei laguntza asko, nik ulertu nahi dut hitz egiteko modu bat dala, hor laguntza asko zalantza daukat egondan. Gauza da hori hilabetero aztertuko bagenuke, guretzako erresago izango litzateke eta onartzen dugu zure gonbidapena. Bai, proposatzen dugu hilabetero egitea. Bale, pues, aurkeztu idatziz eta aztertuko dugu, bale? Posible bada teknikoki eta dena, pues egingo dugu. Bale. Bale. Horrenari buruz, zea, dekretuenari buruz, EH Bilduren zerbait esateko? Ez, bale. Orduan hurrengo puntuarekin jarraituko dugu, bale? Hala ere, zalantzak edo ikusten baduzue zerbait ez dagoela o ez duzue ulertzen zerbait dekretutan, ikusten baduzue, esan lasai eta saiatuko gera argitzea, bale? Bai. Bale. Hirugarren puntuan, tokiko gobernu batzarrak hartutako erabakien kontu ematea, 2020ko azaroaren 19, abenduaren 3,. 17 eta 21ko bilkurak. Berdina jaso duzue aktak eta ez dakit zalantzak edo zerbait badezue, ERME, ETS. Sí, esta es un poco más o menos como la anterior, ¿no? Con menos periodo de tiempo, pero hay una cosa que es cierta, que os comprometisteis a que una vez que estuvieran redactadas el acta se nos pasaría a los grupos de la oposición. No ha sido el caso y aquí pasa lo mismo, ¿no? Que cuando nos llegan a los que no estamos dentro de la Junta de Gobierno local, nos llegan las actas, pues es algunas casi con 2 meses de diferencia. Y bueno, hacer un llamamiento a ese compromiso que vosotros lo habéis tomado aquí, está reflejado en acta, además. Creo que en la del 4 de noviembre está reflejado en acta que, bueno, asumís el compromiso de que nos llegarían antes las actas de la Junta de Gobierno local, un poquito por lo de antes, ¿no? Pues enterarnos con menos tiempo del que actualmente nos enteramos. EH Bilduren postura edo jarrera, Ainara. Bai, guk informazioaren aldeko hizketaldia egingo dugu beti, eta egia esan, tokiko gobernu batzarrean talde guztik errepresentatuta ez gaudenez, zintzoa iruditzen zait bertan gaudenon aldetik, informazio hori garaizago iristea. Bai, ados ni ere. Horrela egingo dugu, bai, egia da, bi eta hilabetekoa dira, eta ezohizkoak egon dira, eta horregatik elkartu dira hainbeste akta. Galderak honenari buruz, ez da. Bale, orduan, laugarren puntura pasatzen dugu. Diru laguntzen plan estrategikoaren onartzea, hemen, bueno, edozein órgano de cualquier administración pública, emateko laguntzak eta dena, pues, egin behar du plan, un plan de, barkatu, un plan estratégico de subvenciones. Se realizó el de 2018-2020, se acabó y hay que presentar el 2021-2023. Horrela egin genuen eta horrela jorratu genuen, antolakuntzan. Eta horrenari buruz, bozkatuko deguna, bueno, posturak, aztertuta dena, izango zan lehenengoa Urnietako udaleko bi mila eta mi, barkatu, 2021eko eta 2023ko da diru laguntzen plan estrategikoa onartzea, bigarren iragarkia gaon argitaratzea, hirugarrengoa akordio hau idazkaria, gizarte ekintza sustapena eta kontu hartzailea sailetara igortzea, dagokion ondorioak izan ditzan. Hoi izango zan bozkatu duguna, baina gero, eta bozkatu baino lehen, ez dakit EH Bilduren jarrera edo zerbait esateko, Erme. Sí. Bueno, tal y como lo hicimos en la comisión, nos vamos a abstener en este punto. En primer lugar y fundamentalmente porque la ley lo obliga a realizar un plan estratégico de subvenciones al ayuntamiento y por ese motivo no podemos votar en contra. En segundo lugar, está el contenido de las subvenciones que obedece, como no podía ser de otra manera, al reciente aprobado presupuesto municipal para el ejercicio 2021 y en el que queremos recordar que votamos en contra. En tercer lugar, este asunto, que abarca temas sociales en general, temas de cultura, participación de la juventud, promoción del deporte y comercio, no se nos ha dado la posibilidad de participar en él, ¿no? Y en cuarto lugar, tal y como lo dijimos con los presupuestos, no se ha tenido en cuenta la situación actual. La situación de la pandemia, que vemos que no es una cuestión de unos días, sino que va a afectar posiblemente y como mínimo todo este año. Por lo tanto, tenemos que ser críticos con la falta de previsión. Creemos que se deberían de reforzar más los temas relacionados con la acción social, las ayudas de emergencia social, ayudas a personas en situación de dificultad social, apoyo a personas y familias en el marco de la inclusión social, promoción social de las personas mayores, etcétera. También más recursos a la participación de la juventud, buscar nuevas formas de promocionar y fomentar el deporte en esta situación que vivimos, y lo mismo se debería hacer con la educación. Y por último, apoyar de manera más contundente y con más partida de dinero al comercio, Uno de los colectivos más afectados hasta ahora y que este año, como vemos actualmente, no ha empezado nada bien para el comercio y preocupantemente para la hostelería. Estas son partes de nuestras propuestas, que las proponemos aquí porque nadie nos ha pedido opinión al respecto, más allá de haberlo llevado a una comisión con la única finalidad de dictaminar y elevarlo a la aprobación del Pleno. Estamos convencidos que desde el ayuntamiento, desde este ayuntamiento, se puede ayudar y hacer más. Por lo tanto, nos vamos a abstener en este punto. Eskerrik asko, Arme. Ainara, EH Bilduren jarrera. Pandemia hasi zen garaietik entzuten ari gea murrizketak, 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 murrizketak. Bueno, murrizketak gure ustetan giza pakete batez lagunduak joan behar dute. Eta guk laguntzen pakete honetan ez dugu ez inolako eztabaidarik izan, ez da mahai politikoan eztabaidatu, honela ekarri zaigu, ezin dugu galdetu egiten ari den lan, egiten ari dela ez dakigun lan bati buruz, ez gea adibinoak. Orduan, mahai gainean eztabaidatu ez dan gai baten ingurun, guk ezin dugu gure iritzirik jarri, aurrekontuekin oso lotuta daude, guk aurrekontuetan ere ez genuen inolako eztabaida aukeraik eduki, beraz, zuen politikak egiten ari zeate, zuenak bakarrik, bakarrik zoazte, bakarrik joan nahi duzue, eta bakarrik segi ordun. Guk diru laguntzetan sinisten dugu, giza politiketan sinisten dugu, eta uste dugu zuek egiten dituzuen politika sozialak murritzak direla. Ez ditugu eztabaidatu, ez diguzu eztabaida gure gunerik eman, uste dugu laguntzak egon behar dutela, ondorioz kontra ezin dugu bozkatu, noski ezetz, baina ezagutzen ez dugun plan honen inguruan edo parte hartzen ez dugun plan honen inguruan abstentzioa. Hori izango da eman dezakegun gauzik positiboena. Eskerrik asko, Ainara. Mikel, EAJren jarrera. Alkateak oso ondo nabarmendu duenez eta bai alderdi sozialistako bozeramaileak, bai EH Bilduko bozeramaileak dioten bezala azken finean legeak markatutako gauza bat betetzea da nolabait ere printzipioz plan estrategiko honen helburu nagusia. Teorian udalean gaudenok behintzat, jakin badakigu zein dira nolabait ere udalen egon beharko luketen planak, eta badakigu plan estrategikoa 2018-2020koa zala, beraz 2021ean tokatzen zen errenovatzea. Eta horixe da kasua, 2021 eta 23 ejertzizioetarako 3 urte hauetarako nolabait ere printzipioz egiten den planteamentua da. Aurreko urteetan esan zen bezala hori guztia urte hauetan, nolabait ere aproximazio bada, eta gero urte horretan dauden beharren egoeren arabera eta hori guztia gora edo behera joan daitekena. Momentuz 3 urte hauetarako eta bar, egia da, oinarritzat hartu duguna izan da 2021garren urtean geneukan aurrekontua, eta hori da oinarri bezala hartu duguna 3 urteetako prebisio hori egiteko, baina 2020ak erakutsi digun bezala, Urnietako udala oso moldagarria da, moldagarria izan behar du eta egoeratara nolabait ere egokitu egin behar da. Eta egokitu izan gara, eta 21ean, 22an edo 23an edo 3etan edo 2etan moldatu behar baldin bagara, moldatuko gara. Era berean baita ere nolabait, lotuta dago, aurten Urnietako udalak daukan aurrekontu errealitatearekin. Horrek ez du esan nahi hurrengo urtean aurrekontu errealitate hori berdin izango denik, espero dugu hobea izatea eta hobea den heinean imajinatzen dugu partidak ere igotzeko aukera izango dela, beraz esan bezala egokitu eta gehitzeko aukera izango dugula. Hemen printzipioz gizarte ekintza, garapenerako lankidetza giza eskubideak, kultura sustapena, kirolaren sustapena, garapen pertsonaleko laguntzak, euskara normalkuntza, beraz atal nagusiak, hauek dira diru laguntza hauetan, onartzen direnak. Plan estrategiko honek aurrekoarekin konparatuz aldaketa txiki batzu dakartza. Batetikan aurreko plan estrategikoan, gizarte ekintza mailan eta hori guztia G L L-ak ez zeuden sartuta. G L L-ak ez zeuden sartuta akzio bezala eta aurten jadanikan plan estrategikoan sartu egin ditugu. Beraz hori berrikuntza bada. Horretara bideratzen diren 140, 145 eta 150 uste dut nolabait ere mila euro urtero, kontutan hartuz. Era berean, baita ere, esan behar duguna da, plana bera onartzea garrantzitsua den bezala, are eta garrantzitsuago dela baita ere gero plan horiek garatu ahal izateko eta nolabait ere dauden diru laguntza lerro eta oinarriak, onartzea. Diru laguntza lerro horiek gero ematen baitiote forma nolabait ere, diru laguntza partida orokor honi. Kopuruei dagokionez ari guztia, esan bezala aldaketatxo hori eman da,. Egia esan da, entzun dugu bai baten eta bestearen aldetikan, ez genuela debaterako gogorikan eduki, batzorde batera eraman degula. Guk egia esan da, ahalik eta azkarren onartu nahi genuen, baina ez genuen zertan nolabait ere printzipioz, gaurko ekarri nahi. Nik ez dakit, baino ni egon nintzen batzorde horretan, ez, Alderdi Sozialistako ordezkariei, ez Euskal Herria Bilduko ordezkariei, ez nien entzun, ea gai horren inguruan lanketa bat egin zitekeen eta mahai gainean utzi ote zitekeen edo ez gaia beste batzuetan egin izan den bezala. Horrelakorik ez zen egon, zuzenean nolabait ere bakoitzak abstentzio joko dugu, ez dakit zer eta bar, orduan plenoan adieraziko dugu gure bozka, plenora joan gera. Zergatik da garrantzitsua? Ahalik eta azkarren edukitzea plan hau. Zeren plan hau indarrean egon bitartean hori guztia adibidez, aurtengo diru laguntza lerro horikan ezin da ez publikatu, ez nolabait ere jendea konkurrentzi bidez aurkeztu, eta ez inolako laguntzarikan eman. Eta badaude hainbat elkarte eta hori guztia bere urteroko jarduera, ze batzuk dauzkate ekintza puntualak urtean zehar, baina beste batzuk ekintzak urtero, urte guztian zehar dauzkate, eta eskatu digute baita ere ahalik eta azkarren nolabait ere bideratzea, eta hau bideratzen denean, aterako dira diru laguntza lerro horiek, eta horiekin batera atzetikan konkurrentzi bidez egingo dira esleipenak, eta esleipenekin batera, beti ematen den bezala, 75% pagatzea. Orduan, guk importantea ikusten genuen, hori bai, orain egin ordez, hemendik 15 egun beste pleno bat egin behar bazan, egingo zan, baina bueno, egia da, nolabait ere ahalik eta azkarren egin nahi genula, eta esan bezala, 2018-20 plan estrategikoa eta 2021-2023 plan estrategikoak pare bat aldaketa dauzka. Ez dauka beste gauza askorikan. Bigarrengo aldaketa, hain zuzen ere, da merkataritzako puntua sartu dugula. Aipatu duzute, merkataritzarako diru laguntza lerro batzu daude, lehen ez zeuden, eta gizarte ekintzan agertu direla G L L-etako laguntzak. Gainontzeko oso antzekoa da, berdina da. Irakurketa sakonago bat merezi dizun, lehenagoko diru laguntzen plan estrategikoaren oso antzekoa da. Beraz, momentuz behintzat, proposamen berritzaile askorikan guk ez dugu planteatu, eta esan bezala, zerbaitetan nolabait ere, udalak erakutsi baldin badu, izan da moldagarritasuna, badaukagula. Eta esan bezala, hurrengo urteetan, 2020an gertatu diren gauza gertatuko balira, udalak arazorik gabe egin beharreko eta hartu beharreko neurriak hartzeko prest dagoela. Eskerrik asko, Mikel. Herme, zerbait esateko? Sí, dos puntualizaciones. Una es que, bueno, has dicho ahora al último, Mikel, que no había mucho cambio con el anterior, ¿no? Con el anterior plan estratégico, lo cual no, nos llega, digamos, a pensar que evidentemente es lo que hemos dicho anterior en la primera intervención, que no se ha tenido previsto absolutamente nada y no se tiene previsto en los tiempos que vivimos y en los tiempos de la pandemia. Ocurrió con el presupuesto y ha ocurrido con este plan de subvenciones. Lo digo porque hay que tenerlo muy claro. Cuando se aprobó la anterior no existía virus y ahora ha cambiado todo, absolutamente todo, menos este plan de subvenciones, ¿no? Y luego otra cuestión, lo he dicho también anteriormente, creo que me he adelantado, pero eso de lo dejemos sobre la mesa o eso lo decís aquí y queda muy bien, pero cuando viene el orden del día, cuando viene el orden del día, viene ya con una propuesta, con una resolución y pone entre paréntesis para el pleno. No, no para discutir, no, no, viene para el pleno. Lo cual, y es lo que se hace habitualmente, porque me gustaría saber en esta legislatura cuántos temas, cuántas cuestiones se han dejado sobre la mesa, porque se contarían con esta mano, con estos dedos, los dedos de esta mano, ¿no? Por lo tanto, es una forma de hacer las cosas, que es la que hacéis, la que estimáis oportuno que hay que hacerla, y también tendréis que estimar oportuno que algunos no estemos de acuerdo, ¿no?, con esas maneras. Por lo tanto, ¿qué nos queda cuando vamos a las comisiones? Dictaminar. Solo interesa dictaminar. Y no es que interese dictaminar, es que hay que dictaminar. Entonces, no puede venir al pleno sin dictaminarlo por la comisión. Por lo tanto, es un puro trámite burocrático. No, no es un trámite de negociación o de que podamos hacer propuestas. Y vuelvo a repetir, el problema de esto es que no hay ningún cambio. No hay ningún cambio en este plan, pero sí hay un cambio en la vida real, ¿eh? Por lo tanto, yo creo que esos cambios se tenían que haber reflejado tanto en este plan de subvenciones como en el presupuesto. Se tenían que haber tenido en cuenta. No somos adivinos, no sabemos lo que va a pasar. Pero ya vamos aprendiendo, ¿no? Y sabemos que hay determinados sectores que necesitan mucho más ayuda, que hay que respaldar, que hay que reforzar y que hay que apostar con algo más de dinero, ¿no? Por lo tanto, no sé, tengo mis dudas, ¿eh? Yo no creo que se hagan las comisiones para discutir los temas o para poder hacer propuestas, porque no es así en la realidad, ¿eh? Queda muy bien aquí, que se podía haber quedado sobre la mesa, que se puede quedar sobre la mesa, pero no es la realidad lo que ocurre. Lo que ocurre es que viene un orden del día, repito, reitero, porque creo que es importante, viene un orden del día en el cual ya hay un informe, hay, en fin, hay un bueno, no, dictamen no, perdón, hay una propuesta y pone al pleno, o sea, al pleno, quiere decir, no a un debate o a un recoger propuestas o a un discutir algunos temas, no, no, viene al pleno y directamente aquí, al pleno. Por lo tanto, nos vamos a abstener. Bukatu duzu, eskerrik asko, Armen. Ainara, EH Bilduren jarrera. Bai, zuzenketa bat egin beharrean nago, Mikel. Guk antolakuntza batzordean eskatu genuen ze kriterio erabiliko ziren, nola banatuko ziren, eta hori dena ea jaso genezakeen. Eta eztabaida bat luzatzeko, guk hori eskatu genuen. Eta harriduraz jaso dut zure komentarioa. Ez dakit mikrofona ez nun piztu izango edo zerbait, baino bai, guk eskatu genuen, bai, eskatu genuen eta berresten dugu gure eskaera aprobatu ondoren ere, berresten dugu noski baietz. Ze guk oso larria ikusten dugu 2 urte eta beste 2 urte eta beste 2 urte pasa eta ohorez esatea oso antzekoak dira. Nola oso antzekoak dira? Eta ez dugu progresiorik ikusiko, ez dugu ezer ikasi aurreko 2 urte hauetan. Behin esan nizun, berriz esango dizut, eta behin da berriz esango diot areto honi eta herri honi, denak desberdinak gea. Euskal Herria Bilduk ikasi egin nahi du eta aldatu egin nahi du. Aurrera egin nahi du, eztabaidatu egin nahi dugu, eta proposamen hau, alkate jauna, idatziz nahi baduzu ere egingo dizut, baina eztabaida guneak sustatzea eskatzen dizuegu. Berdin zaigu onartu ondoren, badakigu ze baldintzetan bozkatzen dugun, baina eztabaida guneak denak aberasten gaitu. Eta uste dut ona litzatekeela gure diskurtsoa behintzat, gurea esango dugu, ni ez naiz hain zalea zuk egin behar duzuna esatez, nik nahiago dut esan guk zer egingo genuken. Eta hor guk proposatzen duguna da, hurrengo bietan, eztabaida guneak ireki eta aldaketa batzuk egotea. Horrek esan nahiko du zeo zer ikasi dugula eta aldaketa horiek isladatuko ditugula, denon iritziarekin. Hori da gure proposamena. Berriz esango dizut idatziz egingo dut arazorik gabe. Eskerrik asko, Ainara. Mikel, zerbait esateko. Gauzatxo bat, Euskal Herria Bilduko bozeramaileak eta hori guztia komentatu du informazio bat eskatu zela eta hori guztia, debate bat sortzeko, nik debatearena sentitzen dut ez nuen entzun, eta informazio bat eskatu zenuen, konkretuki gizarte sozialen inguruan eta zer nolako irizpide, jarrera eta hori guztia, eta oker ez baldin banago informazio hori eman zaizu, bidali zaizu. Sentitzen dut, guk daukagun informazioaren arabera, informazio hori bidalita dago. Antolakuntzako batzordeko presidentak bidalitakoa. Osea, eta informazio hori berez nolabait ere jasota egon beharko luke. Eta guk ulertu genuena behintzat, ustez behintzat konpromiso hori egina genuken. Hori argi eta garbi. Eta zentzu horretan, 2, 3, 4, 5, zenbat bider izan diren hori guztia ez dakigu, baino esan bezala, gaia jorratzen hasi eta aurreneko erantzuna denean, guk gai honen inguruan ez dugu iritzirik emango, baizik eta, orain abstenitu egingo gara eta gure iritzia plenoan emango dugu, egia esan da horrek ere ez du aukera askorik ematen debaterik sortzeko. Beraz, agian nolabait ere guztion aldetikan jarri beharko genuke nolabait ere prozesu horiek martxan jartzeko. Ez bakarrikan agian gobernu taldearen esku, baizik eta agian guztiok jarri beharko genuke gure aldetikan horrelako pausak bideratzeko. Oso ondo. Pues, bozkatzen dugu. Ja, puntuak esan ditugu, zeintzuk dira, orduan bozkatzen dugu. Aldeko bozkak. Abstentzioak. Vale. Vale. Hurrengo puntuan, ber? Hurrengo puntuan pasatzen gara. Bosgarren puntua, udalaren espazioak modu pribatuan erabili edo modu berezian ustiatzeagatiko tasak Arautzen dituen ordenantzaren aldaketa, mailak eta aulkien tasa. Bai, bueno. Vale. Bueno, urte bukaeran onartu genuen las ordenanzas municipales, han zegoen kontemplatuta jaitsiera bat, una bajada del 50% respecto a la tasa de terrazas, y así se aprobó. Posteriormente a eso, a final de año, tuvimos una reunión con los hosteleros en las que nos solicitaron, vista la situación en la que se encontraban y la previsión que había a futuro, que tuviéramos algún gesto en cuanto a las cargas municipales, y en este aspecto tomamos la decisión esta, ¿no? En principio sería eliminar la tasa de terrazas desde que sea efectivo este cambio hasta final de año. Erabakia izango zen lehenengoa, udalaren espazioak modu pribatuan erabili edo modu berezian uztaitzegatiko tasak arautzen dituen ordenantza fiskalen aldaketaren hasierako onarpena ematea onartzea. Bigarrena, someter el expediente de información pública durante un plazo de 30 días hábiles a partir del día siguiente de la publicación de este anuncio en el Boletín Oficial de Guipúzcoa a fin de que las personas interesadas examinen el expediente y presenten las reclamaciones y sugerencias que estimen pertinentes. Espedientea udaleko idazkaritzan dago 8:30etatik ordu 2:30etara. Erreklamazioa aurkezten zaion organoa udalbatza da. Eta si transcurrido el plazo de información expresado no hubiera presentado ninguna reclamación o sugerencia alguna, se tendrá por adoptado definitivamente el acuerdo, hasta entonces provisional, sin necesidad de adoptar nuevo acuerdo. Hau da bozkatzen duguna, baina bozkatu baina lehen berriz, P S-ren jarrera ez dakit edo zerbait esateko, Herman. Sí, bueno, nuestro grupo va a votar a favor de esta propuesta. Es una demanda de los propios hosteleros y hosteleras del municipio y, por lo tanto, toda ayuda que le podamos dar resulta positiva. Esto supondrá unos 5.000 euros menos de recaudación, pero, como hemos dicho en el punto anterior, deberían de venir más ayudas por parte de este ayuntamiento a la hostelería y al comercio en general. Aprovechar también y querer enviarle un saludo y un mensaje de apoyo y solidaridad para todos y todas en general, a los y a los hosteleros y hosteleras en particular, en estos momentos tan difíciles por el cierre de sus establecimientos en el que están sufriendo. Gracias. Eskerrik asko, Herme. Ainara, EH Bilduren esaera edo zerbait esateko. Osteleroek beraiek esan ziguten adostasun honetara iritsi zela udaletxea, eta eskertu genuen informazioa, gero jaso genuen ofizialki ondoren. Murrizketa jasotzen dituzte, itxierak ere bai, eta uste dut badela ja momentua gure aldetik ere gaitzeko esfortzu gehiago asko luzatzen ari da beraien egoera, eta uste dut hau ere eztabaidagai jarri beharko genukeela, ze benetan egoera larrian sartzen ari dira, ez beraiek bakarrik, badaude beste sektore batzuk ere, baina ostalaritza itxita dago, eta, claro, ixten den negozio batek badakigu ze sarrera daukan. Eta uste dut eztabaidagai jarri beharko genukeela oso oso epe motzean, eta beste pakete batzuk gaitu beharko genituzkela beraientzako. Ze iritsi gara zifra batera, arduraz jokatzea erabaki dugu, ixtea erabaki dugu ostalaritza, baina uste dut itxierak etorri behar duela laguntza batzuen eskutik, eta uste dut terrazak ez diela behar dituzten laguntza bakarrak. Eta aurretik laguntza batzuk eman zaizkien bezala, uste dut birplanteatu beharko genukela, gaitzea hain malguak ditugun laguntza plan horietako tarteren bat edo beraieri laguntzeko. Benetan uste dut epe motzean eztabaidatu beharko genukela. Hala eta guztiz, aldeko bozka izango du, noski. Eskerrik asko, Mikel, E A Jren jarrera. Bai, bueno, ni, argitzearren, azkenean nolabait ere, Urnietako udalak ez du erabakirik hartu, Itxieraren erabakirik ez du hartu, baizik eta itxiera eta hori guztia nolabait ere etorri da, jadanikan, marra gorrian sartu garenez eta 500eko tasa intzidentzia baino handiago daukagulako, eta horren baitan itxiera horiek erabakitzeko eskuduntza daukan organoak, kasu honetan jaurlaritzak harturiko, paketen barruan, orokorki, Urnieta sartu da, Gipuzkoako beste 13-14 herri, dagoen bezala, nolabait ere egoera horretan. Zentzu horretan bai nolabait ere datozen egun eta asteetan bai hitz egin beharko dugula berriz ere COVIDari buruz eta COVIDaren, egoerak afekzioak Urnietan zer nolako ondorio uzten dituen, ostalaritzan eta gainontzeko sektoretan eta pertsonengan ere. Beraz,. Imajinatzen dut berriz ere hasi beharko garela bozeramaile batzarrak eta holako foroak ere antolatzen gai honen inguruan hartu beharreko erabakiak lantzeko, adosteko, proposatzeko, eta azkenik, bai, Alderdi Sozialisteko bozeramaile dion bezala, gure babesa nolabait ere, une berezi honetan, batez ere ostalaritzak soportatzen ari den itxieraren ondorioengatik. Eskerrik asko, Mikel. Arme, zerbait gehiago? Ainara? Bai. Itxiera badakigu nork esan dun, garbi daukagu, eskertzen dizugu gogorarazpena dena den, baina hala eta guztiz ere, bai, badakigu nork egiten duen hala eta guztiz bakoitzak bere eskuduntza duen tarte horretan, gaitu baldin badezake hain malguak ditugun diru laguntza maila horiek, uste dut, oraingoan ja eskarmentuakin gatozenez, azkarrago ibil gaitezela eta bozeramaleen mahai horrekin gure eskua izango duzue. Eskerrik asko, Ainara. Bale, nik uste dut jarrera ja argituta daude eta bozkatzen dugu. Bale. Pues, bueno, aldeko bozkak. Bale, aho batez. Bale. Seigarren puntura pasatzen gea. EH Bildu udal taldearen aurkeztatuko mozioa, Urnietako EGAP BHI eraikin berrian buruzkoa. Ainara, zuek aurkeztu duzue mozioa, aurkezten zaigu mesedez. Bai, bueno, DBH-ko eraikinaren inguruko prozesu baten barnean sartuta gaude eta gure taldeak hartu duen konpromisoa izan da, prozesuan oraingoan, erabat fase guztien gainean egongo garela eta konpromiso hori, beteko dugu. Hitza eman dugu eta hitza betetzeko konpromiso osoarekin gaude. Beraz, lehenengo gauza esan genuena egingo genuela izan zen, zio bat sartu, denak ados gauden zio bat gainera, eta horrek asko pozten gaitu. Beraz, hemen esaten deguna da Urnietako EGAP DBH eraikin berria behingoan, eta, Eusko Legebiltzarreko bisita eta gero hezkuntza sailak hartutako erabakien inguruan Urnietako udala posizionatzea ezinbestekoa ikusten dugu. Bertan, zuzkidura publikoetara lur sailak zuzenean okupatzeko lur sailen okupazioaren legeari so eginez, arreta jartzen diogu eta eskaera zuzen bezala esaten deguna da horregatik guztiagatik, alegia lege guzti horrengatik eta denak ja eztabaidatu dugun horrengatik eta gehitu behar genuen, denak garbiago ikus genezan edo, lurzoluaren okupazioaren inguruko legeari buruz ari ginela. Eta horregatik guztiagatik, Urnietako osoko bilkurari eskatzen diogu kargarik eta zortasunik gabeko orube bat berehala lagatzeko hezkuntza, unibertsitate eta ikerketa sailak EGAP ikastola DBH ikastetxean irakasteko eraikin berri bat egiteko proiektua kontratatzeko espedienteari hasiera eman diezaion. Eta gainera azkeneko egun hauetan jaso dugun informazioen arabera, bai Astigarraga, bai Tolosa, bai beste leku batzuetan galdezka ibili garelako, badirudi orubea lortzen danean lurrak dotazionalak izanik, karga edukiko balu hori ez litzatekeela atzerapen bat izango. Ondorioz zorioneko notizia da hori, ikasten goaz denak, prozesu ilusionante honetan, ze, gaur egun oraindik ere, D B H-ko eraikin publikoak, guetako seme alabaren batek elbarritasun fisikorik balu, ezingo luke bertan matrikulatu, irisgarritasunik ez daukalako. Beraz, ilusio handiz bizitzen gauden prozesu hontan, hau izango da gure lehen zioa eta ez azkena. Eskerrik asko, Ainara. Herme, P S R Sí, bueno, posición. Nosotros en este punto votaremos a favor. Creemos que todos los pasos que se den a favor de la consecución del nuevo centro de educación secundaria van a tener nuestro apoyo. Y es una cuestión de auténtica necesidad, ¿no? Tal y como está el centro actual de nuestro municipio. Y nada, que los socialistas venimos reclamando y dando pasos para su culminación. Esperamos que esta vez sea la buena y que podamos hacer más pronto que tarde nuestro nuevo centro, para poder impartir, desde luego, una educación de calidad en todos los aspectos, no solo en el humano, sino también en el físico. Y nada, votaremos a favor porque estamos totalmente de acuerdo. Eskerrik asko, Herme. Mikel, E A Jren postura. Bueno, lehenik eta behin komentatu beharra daukagu, Urnietako EAJak mozio honen alde bozkatuko duela, bozeramaileen batzarrean esan genuen bezala. Hain zuzen ere, betidanik Urnietako EAJaren jarrera izan delako eta izango delako Urnietan ahalik eta azkarren DBH-ko eraikin berria izatea EGAPE ikastolak. Gaurko plenoak isladatzen duen bezala, gai askotan nolabait ere ez gaude ados, hemen ordezkatuta gauden alderdi politikok, baina nik esango nuke historikoki, gai honek damakizkin histori eta urte luze guzti horietan, gai konkreturen bat edo beste izan baldin bada adostasuna jasan duena edo jaso duena hiru alderdi edo lau edo egon diren alderdi politiko guztiengatik, zen alderdi politiko desberdinak egondu dira, izan duela EGAPeko obra egitearena eta denak printzipioz alde zeudela. Era batea bat egin du, baina denak printzipioz nolabait ere EGAPeren behar hori ikusi izan dute eta ikusten dugu eta nik uste dut etorkizunean ere garatzen den bitartean ikusiko dugula. Lanak esan bezala egiten ari dira, zeren aipatu duzun bezala, Ainara, azkeneko, oker ez baldin banago, lurraldeko batzorde informatiboan aipatu zen nola teknikoki Uslan etxeari, hau da, printzipioz bere izan da Babiloniko eremuko plan partziala garatu duena, eta berari ere enkargatu zaio jadanikan nolabait ere okupazio zuzen hori ahalik eta azkarren egiteko beharrezkoak diren tramitazio guztiak martxan jartzea eta dokumentuak lantzea, dokumentu horiek udaleko teknikariak aztertzen ari dira, eta orduan urrats horiek horretan daude. Beraz, gure intentzioa da ahalik eta azkarren nolabait ere Urnietako udalak okupazio zuzena egin ahal izateko, lehenik eta behin terreno horien jabetza eskuratzea, eta behin terreno horiek jasota gero, hezkuntza departamentuari ematea, berak garatu beharreko proiektua egin dezan, eta ondoren proiektuaren exekuzioa etor dadin. Beraz, guzti horrekin erabat ados gaude. Eskerrik asko, Mikel. Herme, zerbait gehiago? Sí, bueno, yo no quiero... Barkatu, eh? Ah, sí. Bigarren txanda zuen tokatzen zaizue. Berdin dit, eh? Azkenean mantentzeko, bai. Talde politikok askotan ez gaude ados, baino hemen eta gai honetan ere, eztabaidagai izan dena izan da egiteko modua, prozedura eta denborak. Ez da gaia askotan eztabaidagai. Gaietan askotan gaude ados. Eta da egiteko moduak eta tempusak. Hori dira gure eztabaidagai nagusiak gehienetan, gai honetan bezala. Bestela, guztiz ados. Eskerrik asko, Herme. Te digo, barkatu, Ainara. Herme, bai. Yo solo decir que no voy a hacer historia, no vamos a hacer historia de todo esto, porque historia la tiene. Yo creo que esto es demasiado bonito como para que nos liemos con otras cuestiones, ¿no? Lo que queremos y deseamos es que esto llegue a su fin, que llegue pronto. Vamos a recordarle al señor alcalde su compromiso, que fue que en el primer semestre de este año los terrenos estarían a disposición del Parlamento Vasco, y lo vamos a estar recordando. Creo que esto es una moción también de recordatorio, en cierta manera, y vamos a estar recordando y exigiendo que se cumpla ese plazo y esa palabra dada, ¿no? Porque, no sé, creo que esto hay unanimidad por parte de todos los grupos. Hay mucha ilusión y necesidad, como he dicho antes, ¿no? Por parte de la dirección y el profesorado, los alumnos, las AMPAs, en fin, yo creo que esto hay que hacerlo realidad sí o sí, ¿no? Y bueno, en esa lucha estaremos y todo lo que podamos aportar y proponer o participar, pues ahí nos encontrarán a los socialistas. Gracias. Eskerrik asko. Puntualizazio bat. La promesa, zuk esaten duzu bezala, nik esan nuen la estimazioa zirela, lehendabizi en el primer semestre del año que pudiéramos dar las tierras. Es la estimación. Prometer, ¿eh? No, pues igual lo has entendido mal. Porque No, yo no, perdona, he hablado en tercera persona. Ya, pues que, o sea, la estimación que tenemos es esa, ¿vale? Yo no me puedo comprometer cuando hay, o sea, Mikel. Ainara, zer esateko? Vale, pues orduan bozkatzen dugu. Vale, pues aldeko bozkak. Vale, aho batez. Vale, zazpigarren puntura pasatzen gea. Udalaren ordezkaritza duten hiru talde politikoen aurkeztutako mozioa, Urnietar bati gizarte eta hezkuntza laguntza emateari buruzkoa. Bueno, honenari buruz etorri da familia, ongi etorriak. Eta bere representante, bere abokatua, Juan, ongi etorriak, eta bestei. Bueno, sartu dezue, bueno, egon gea, bueno, bilera desberdinetan, en distintas relaciones, perdón, igual, para que entendáis directamente. Hemos estado en distintas reuniones tratando el tema, al final pues, se ha llegado al acuerdo de, habéis presentado una moción, la hemos hecho un poco nuestra, con alguna pequeña modificación, y entonces, entre todos hemos llegado al acuerdo este, ¿no? Y doy un poco lectura al acuerdo al que hemos llegado para votar hoy en el pleno de hoy. Reunidos todos los grupos políticos del ayuntamiento en sesión plenaria, acordamos lo siguiente. Mostrar públicamente nuestro apoyo como ayuntamiento a que Markel Carmona Lesaca reciba la atención sociosanitaria educacional que mejore sus limitaciones o discapacidades y que se le venía prestando desde el Departamento de Educación del Gobierno Vasco hasta el curso anterior. Segundo, instar al Departamento de Educación del Gobierno Vasco a fin de que continúe prestando la asistencia a Markel con los mismos recursos que venía recibiendo. Tercero, instar al Departamento de Educación del Gobierno Vasco a que responda de forma urgente a los escritos, uno el día 9 de julio de 2020 y otro el 7 de noviembre de 2020, presentados por la familia en Delegación Territorial de Educación de Guipúzcoa, donde solicitaban información sobre la reducción de los recursos asignados desde el Departamento de Educación para la atención de las necesidades educativas especiales de Markel cara al curso escolar 2020-2021. Cuarto, solicitar al Departamento de Educación del Gobierno Vasco respuestas a esta solicitud realizada por el Pleno de la Corporación del Ayuntamiento de Urnieta. Hau izango za bozkatu duguna, eta orduan ez dakit, Herme, zerbait esateko honenari buruz? Bueno, en primer lugar, darle la bienvenida a la familia y al representante de la familia también. Yo, si no os importa, sí me gustaría también leer la exposición de motivos, porque creo que también era importante, ¿no? Más allá de la propia moción en la cual reclamamos varias demandas de la familia y también algunas nuestras, como la contestación por parte del Departamento de Educación, sí me gustaría leer la exposición de motivos, porque creo que también es importante, ¿eh? La exposición de motivos es: Markel Carmona Lesaca es un joven estudiante que en el curso escolar 2020-2021 ha comenzado a cursar sus estudios de primer curso de enseñanza secundaria obligatoria en el centro de Magale de Urnieta. Markel es un estudiante que tiene la necesidad de contar con atenciones educativas especiales para poder continuar en su desarrollo personal. En ese sentido, para este curso 2020-2021 se ha producido una reducción de esos recursos asignados desde el Departamento de Educación del Gobierno Vasco para la atención a esas necesidades educativas especiales de Markel Carmona Lesaca. Reducción de las horas de atención a fisioterapia y la suspensión del servicio de logopedia. Y ya viene el que, teniendo en cuenta todo esto, pues presentamos la siguiente moción conjuntamente y todos de acuerdo. Bien, en este punto vamos a votar a favor, ya que la moción es una consecuencia de una petición de una familia de este pueblo, de este municipio, y que coincidimos plenamente tanto con la exposición de motivos como con la moción, ¿eh? Por lo tanto, votaremos a favor. Gracias. Eskerrik asko, Herme. Ainara, EH Bildu. EH Bildu. Mozio honen inguruan esan, guztiz ados gaudela, eta oraingoan nerea ez den hizkuntza batekin hitz egingo dut, zuzendu nahi natzaiolako Maria Lesakari zuzenean. Beraz, nerea ez den hizkuntza hontan berarekin, zuzenduko naiz. María, eres un ejemplo. Un ejemplo y ejemplarizas la debilidad de la administración, una administración obsoleta que evoluciona a golpe de palos de familias, a golpe de sufrimiento. Somos una administración que realmente ha quedado caduca y no debería de ser así, nunca debería de ser así. La administración debería de servir al pueblo, no debería el pueblo estar suplicando su derecho. Por lo cual, cuentas con todo el apoyo de EH Bildu. A veces no te entendemos porque tenemos muchas limitaciones, ponemos todo nuestro empeño y toda nuestra fuerza. Disculpa nuestra ignorancia, no tenemos esa necesidad de nuestro tejado y somos tan egoístas que no somos capaces de verlo hasta que nos toca la puerta y alguien nos suplica. Un derecho no debe de ser una súplica. Las cosas de palacio van despacio, eso es una excusa. La Administración no debería de ser alguien a quien miramos hacia arriba. La Administración debería de ser alguien que nos acompañe al lado, que defienda nuestros derechos y que evolucione con los tiempos. Estamos ante una partida presupuestaria que me da mucha vergüenza, muchísima vergüenza. Gracias a ti hemos estado preguntando, estudiando, aprendiendo. Hemos aprendido, hemos hecho los deberes, menos de lo que deberíamos probablemente, y nos hemos dado cuenta de que hay una hucha prehistórica que se reparte entre según qué necesidades desde las oficinas. Ese es el problema de estas políticas. Las políticas de oficinas son el problema. Hacemos autocrítica, intentaremos mejorar esto y, como he dicho en otros puntos, haremos un gran esfuerzo para aprender e intentar progresar. Metemos la pata, pero queremos ser otra postura, queremos aprender de esto. Por lo cual, nos tendrás al lado, con nuestros errores y con nuestros desconocimientos. Eskerrik asko, Ainhoa. Mikel, EAJren. Bueno, guk ere labur, eh? Bueno, printzipioz nolabait, ja adierazi den bezala, hiru alderdiok elkarrekin aurkezten dugun mozioa izanikan garbi dago hiru alderdiok babesten dugula eta printzipioz bat egiten dugula mozio honekin. Kasu honetan, Markel Carmona Lesakaren inguruko kontua da, bere familiak, bere lagun taldeak aurkeztutakoa. Zentzu horretan baita ere adierazi nahi da, nolabait ere herrian ere beste antzeko egoeraren batetan egon baldin badaiteke mutil neskaren bat berdin jokatuko dugula, eta imajinatzen dut hemen ordezkaritza daukagun guztiok ere berdin jokatuko dugula, hori argi eta garbi dagola. Eta printzipioz, lortu behar duguna lehenik eta behin ahalik eta azkarren, zeren behin eta berriro bileretan esan diguten bezala, 2020, 2021 ikasturtea aurrera doa, trimestreak aurrera doaz, 2021eko urtarrilean gaude, eta momentuz, Markelen garapen pertsonal hori eman ahal izateko beharrezko diren zerbitzuak ez daude bermatuak, ez dire eman. Aipatzen den bezala mozioan eta esposizioan, aurreko esposizio horretan murriztu egin zaio zerbitzu bat eta beste bat kendu egin zaio. Murriztu egin zaio nolabait ere fisioterapia ordua tartea eta kendu egin zaio logopediarena. Orduan espero duguna gutxienez behintzat ahalik eta azkarren, bai bere garaian, familiak aurkeztutako idatziei erantzuna ematea, eta gutxienez ere Urnietako udalak gaur hartzen duen erabakiaren berri jakin eta gero gaurko akordio honi ere erantzuna ematea. Ikusi beharko da zer nolako arrazoi ematen dituzten, baldin badauzkate, eta hortikan aurre ikusiko dugu hurrengo urratsak zein izan beharko luketen. Zeren oker ez baldin banago gai ez da honekin bukatzen. Hau hasiera bada baita ere, zeren horren baita nolabait ere gero prozesuak aurrera jarraitzen du, aurrera jarraitu beharko du, eta horretan nolabait ere, ahalik eta azkarren gertatzen baldin bada, ahalik eta hobe. Eskerrik asko, Mikel. Arme, zerbait gehiago? Ez, Ainhoa? Cuando he dicho María, hablo de toda la familia, Vicent? Eskerrik asko. Mikel, zerbait gehiago? Bozkatzen dugu orduan. Mozioaren aldeko bozkak. Bozka, bozka. Vale, aho batez. Primeren. Bueno, pasatzen gera ja azken puntura, galderak eta esariak, ba zeuden azken plenotik hiru galdera EH Bildurena, orduan, lehendabizi galdera zan en referencia a los carteles que se quitaban de las chapas y demás. Comentar que se ha trabajado tanto con la empresa que realiza la pega de carteles como con la empresa que realiza la quitada de esos carteles. Se está preparando, se está ultimando ya un protocolo que se pasará a trabajar en la próxima comisión. Está por definirse de Lurraldea o de Herritargoa, ¿vale? Pero en la próxima comisión lo trabajamos. Está ya prácticamente ultimado y os lo pasaremos en cuanto lo terminemos, ¿vale? Para discutirlo en la comisión, ¿eh? No para dictaminar. Ez dakit, hori lehendabizi puntua bezala. Bigarren, bueno, ez dakit zerbait esateko ni nere buruz, bale. Bigarren puntua bezala, bai, barkatu? Bai. Bueno, ez, bai, ez da. Vale, bigarren puntua zan musika eskolarenari buruz, zea un poco en referencia al modelo de música eskola, de reparto de gastos y demás. David Rosco es el encargado del área, entonces viene David para darnos la explicación del tema. Kaixo, eskerrik asko alkate jauna eta arratsalde on bertatu zaten guztioi. Bueno, bere garaian EH Bilduko bozeramaileak egin zuen galderen inguruan, bata zan konfinantziazio horren inguruan informazioa eskatzen zuela, eta bueno, galdera egin zuen egunean, nobiembria zan, bueno, eta bueno, geroztik bi pleno bat egon du eta baita ere <clears throat> batzordeak egondu dira, eta zehazki abenduko 16an, antolakuntzako batzordean, ja gaia tratatu zan, eta gero baita ere <clears throat> aurrekontuen plenoan, abenduaren 21ean ere gaia tratatu zan, eta erantzunak eman ziren galdera horri. <clears throat> Eta bigarrengo galdera zan, musika eskolaren kudeaketa denen artean, birplanteatzeko proposamena. Eta, bueno, printzipioz dakizuten bezala, musika eskolaren RPTA onartu egin da, eta orain bai musika eskolako zuzendaritzak eta kultura departamentuak lanean daude, eredu proposamen baten zirriborroa lantzeko, eta zirriborro hori mahai gainean daukagunean batzordera eramango dugu, alderdi guztiek, lantzeko, proposamenak eta ekarpenak bertan adierazteko, eta ea denen artean, musika eskola eredu berria, egiten saiatzen gean eta lortzen dugun. Eskerrik asko. Ainhoa, galderak, zerbait? Ez, informatutzat ematen dut. Eskerrik asko. Eta hirugarren galdera bezala zegoen, Mikelaren txostenaren buruz. Bueno, esatea bai jaso degula, nik ez da nago ziur aste honetan edo pasata bukaeran. Eta aztertzen ari dira departamentuan eta lehen bai lehen, pasako gera lurraldetik. Bale? Eta han azalduko dute, txostena eta ze konsekuentziak ditu, bale? Hoi, horren, bueno, hoi, EH Bilduren galderanari buruz. Bale, zerbait esateko gehiago? Ez, konforme, mila esker, eta eztabaidagai izango direnez, gustora gaude ebazpenarekin. Bazeuden galdera gehiago, P S E-ko, egindakoak, Erme aurkeztu zuen galdera batzuk hemen bertan, eta orduan ez bazaizu Erme, ez bazaizu inporta Erme, azaldu zu bertan zu galderak. Bai, eta erantzuten. Gracias. Bueno, en primer lugar, no sé, mi pregunta es por qué no han aparecido las preguntas del Grupo Municipal Socialista en el orden del día. Me gustaría saberlo. Digo porque la anterior vez, en el anterior pleno de sesión ordinaria que propusimos unas preguntas, venían como punto del orden del día. Sin embargo, aquí no han venido. No sé, a lo mejor es que yo creo que en tiempo y forma están presentadas, pero bueno, puede ser que... Eso no es una pregunta. Es igual, ahí, Mateo, que tranquilo, no es una pregunta, pero bueno, si se puede para otra vez, pues que se haga. Bien, en primer lugar, el día 1 de marzo de 2019 aparecía en prensa que el entonces alcalde Mikel Pagola llega a un acuerdo con la Diputación Foral de Guipúzcoa para la construcción de una residencia para mayores dependientes. La Diputación se comprometía al equipamiento, gestión de dicho centro y lo único que tenía que hacer el ayuntamiento era ceder una parcela para su construcción. Con todo esto se firmó un convenio de colaboración y de compromiso mutuo. El plazo para poner a disposición de la Diputación Foral de Guipúzcoa los terrenos terminó el 31 de diciembre de 2020, tal y como se comprometió el alcalde de Urnieta, y queremos saber lo siguiente, ¿no? Si a día de hoy se han cedido los terrenos a la Diputación de Guipúzcoa para la construcción de una residencia para mayores dependientes. Eskerrik asko, Erme. Galdera Mikel erantzungo du, zea bera landuko zuen gaia. Quizás por alusiones, ¿no? Quizás toque directamente responder. Bueno, un inciso, un pequeño inciso. Lo primero, Mikel Pagola no llegó a ningún acuerdo, sino que fue directamente el Ayuntamiento de Urnieta con la Diputación Foral de Guipúzcoa. Eso lo primero. Y lo segundo, no firmamos un convenio, sino que se firmó un protocolo. Se firmó un protocolo de actuación. En ese protocolo de actuación sí se establecía una fecha, pero tal y como sucede en los otros protocolos directamente, esa fecha directamente tal y como va a pasar en este caso, se va a prorrogar y no va a pasar exactamente nada. En este caso lo importante exactamente es la intención que tiene, que sigue manteniendo la Diputación Foral de Guipúzcoa en este caso, para directamente seguir estando interesada en la construcción de una residencia para mayores en Urnieta. Y en ese sentido, eso lo sabemos todos y todas las que estamos aquí presentes, porque sabemos que el Ayuntamiento está realizando, como he comentado antes, a través de la empresa Auslan, la gestión para directamente identificar todos aquellos propietarios, parcelas que existen directamente en el ámbito AIU 32 de Babiloni, para que el Ayuntamiento lo antes posible se consiga los terrenos, la titularidad de los terrenos, tanto para el edificio de secundaria de la Ikastola, como que eso se entregaría directamente al Gobierno vasco, como los terrenos necesarios para poder entregar a la Diputación Foral de Guipúzcoa para que haga su residencia. A nadie le extraña exactamente que la pandemia, la maravillosa pandemia directamente, ha influido mucho directamente en la capacidad de inversión que ha tenido durante el 2020 la Diputación, ha retrasado muchos proyectos y principalmente, aparte de retrasar proyectos, lo que ha hecho ha sido reflexionar y hacer pensar directamente a varios departamentos, y uno de ellos es el de políticas sociales, que directamente en este momento está cuestionando cuál es el modelo que tiene que tener a futuro las residencias en Guipúzcoa, visto exactamente la gran influencia que ha tenido el COVID, visto exactamente la penetración que tiene esta enfermedad en el modelo actual que existe en las residencias. Entonces, la Diputación tiene claro exactamente que va a construir exactamente ese centro en Urnieta, pero lo que no tiene claro exactamente es si va a ser lo que tenía pensado hace 2 años, porque quizás el modelo residencial va a cambiar. ¿Por qué? Por la pandemia que directamente ha venido en el 2020. Pero bueno, eso es una historia directamente que le va a tocar ejecutar a la Diputación. En este caso, el compromiso por parte del Ayuntamiento, al igual que es con los terrenos directamente que tenemos que entregar al Gobierno vasco para el edificio de secundaria, es conseguir los terrenos lo antes posible para poder entregárselos a la Diputación y que se encargue el proyecto y que se encargue de ejecutar el edificio o los servicios que teóricamente tendríamos aquí en Urnieta. Bueno, unas cuantas cuestiones. A ver, en primer lugar, cuando registro las preguntas, se las hago directamente al señor alcalde y presidente del Ayuntamiento de Urnieta. La primera vez lo pasé por alto, porque era la primera vez, era nuevo cambio de alcaldía y bueno, tampoco vamos a... Pero, hombre, creo yo que cuando se dirigen las preguntas a una persona debería de contárselas esta persona, respondérselas, ¿no? En cuanto a... Bueno, no es convenio, es un protocolo. Esto fue el día 19 de marzo, a 2 meses de unas elecciones. Aparece en la prensa una foto de entonces Mikel Pagola y Maite Peña y hay unos compromisos. Claro, no, es que no se ponen, pero se ponen fechas. Y yo creo que cuando se ponen fechas se adquieren unos compromisos, ¿no? Por lo tanto, tampoco se ha contestado a mi pregunta. Quiero decir, no sabemos si se ha puesto o no se ha puesto a disposición de la Diputación Foral los terrenos, ¿no? Lo que pasa que es cierto que aquello valió porque venían unas elecciones municipales y, hombre, aquello vendía muy bien. De hecho, en vuestro programa electoral, no solo en este protocolo, sino en vuestro programa electoral viene que en dos años ese centro se hará realidad. O sea, ese es un compromiso también vuestro, ¿no? Eso ya no es una cuestión de diputación o de la pandemia o de no sé quién, ¿no? Sino es una cuestión de un compromiso y que, bueno, que resulta pues un poco pues, engañoso, ¿no? Quiero decir, tú le ofreces a la ciudadanía un tema, una cuestión, como es una residencia de mayores, que luego pues no se cumple, ¿no? Por lo tanto, yo creo que se podían haber dado pasos. Estamos ahora con lo que es el centro de secundaria y vemos que se pueden hacer, porque vemos que las cosas se pueden hacer, se puede hacer el terreno, se puede hacer el ayuntamiento con el terreno. Por lo tanto, yo creo que ese compromiso se puede llevar adelante, más allá de que ahora ya es que la Diputación no va a hacer lo que tenía pensado. Ahora ya es que la Diputación ya, pero es que ahora ya el Ayuntamiento no tiene los terrenos va a poner a disposición de la Diputación, de la Diputación Foral, ¿no? Y ese es el quid de la cuestión. Con el centro de secundaria nos ha pasado lo mismo. El Gobierno vasco siempre ha tenido la predisposición de hacerlo, pero siempre ha fallado el poner los terrenos a su disposición. Con esto pues se está repitiendo un poco la historia, ¿no? Por lo tanto, bueno, volveremos a recordarlo, volveremos más adelante a seguir recordando, porque creemos que es una cuestión necesaria. Los socialistas también en nuestro programa electoral nos comprometimos a ello y dijimos que apoyaríamos todo lo que fuera relacionado con este tema, de poner a disposición de la Diputación los terrenos para construir esta residencia. Y bueno, seguiremos, que ese es nuestro trabajo, seguiremos recordándolo, seguiremos proponiéndolo y seguiremos dando la chapa todas las veces que haga falta, que eso se nos da además muy bien, ¿eh? Gracias. Zera, bueno, ni, bueno, ez igual, puntualizazio bat. Zera, sarrera ematen diozu 21ean, hau jasotzen da 21ean, eta gai zerrenda eta hau dena bidaltzen da lehen, orduan horregatik ez dago sartuta. Eta Mikel erantzun mesedez. Cuando he dicho que todos y todas sabemos exactamente cuál es la situación, sabemos que no se ha dado ese, que no se ha cedido ese terreno. Pero bueno, ese no, no lo había dicho y lo explicitamos. No se ha dado eso. Y lo de la hora, no, eso no era una excusa, sino decir que se va a aprovechar para, visto lo visto, hacer otro modelo de residencia. No era intención de ser ninguna justificación. Solamente aclarar eso. Vale, eta bigarren galdera, mesedez, Arme. Sí, bien, la segunda pregunta es que unos días antes de Navidades se envió una hoja por todos los buzones del municipio felicitando las fiestas navideñas, firmada por el alcalde Jorge Segurado. Los socialistas entendemos que el alcalde representa a toda la ciudadanía de Urnieta y que su mensaje navideño debe ir encaminado a eso. Pero a su vez debe ser un mensaje de, debería de ser un mensaje de todo el consistorio. Debería ser una felicitación para todos y todas y de todos y de todas, ¿no? Los que tenemos representación a la institución. Por lo tanto, nos gustaría saber hacia quién iba dirigida esa hoja repartida por todos los buzones del municipio y segunda pregunta sería en nombre de quién iba dirigida dicha hoja, ¿no? Parece que está cantado esto, pero no es tan sencillo, así que por eso lo preguntamos, ¿eh? Pues va dirigido a toda la ciudadanía de Urnieta y en nombre del Ayuntamiento de Urnieta, en mi representación. En nombre del Ayuntamiento de Urnieta, representado por mí en este caso. Bueno, yo creo que esto hay que recordarlo siempre, que el ayuntamiento no es el alcalde, ni el equipo de gobierno. El ayuntamiento somos todos y todas, los representados aquí. La verdad es que no solo a nosotros nos llamó la atención esa hoja, sino que bueno, ha habido parte de la ciudadanía, no muchos, pero sí algunos y algunas que nos han dicho que en fin, ¿no? Que solo faltaba un poquito más abajo poner vota PNV, ¿no? Porque utilizar una felicitación de Navidad para pues, plasmar ahí los logros, los no logros, o lo que haré, lo que no haré, lo que dejaré de hacer, pues la verdad es que nos dio un poco de tristeza y hay gente que le ha llamado poderosamente la atención, ¿no? Y vuelvo a repetir, nos gustaría, a nuestro grupo, nos gustaría mucho que la próxima felicitación fuera precisamente del ayuntamiento, pero del ayuntamiento. Debería ser una especie de no sé, de acuerdo de los tres grupos, por ejemplo, que los felicite el alcalde en nombre del ayuntamiento, quiere decir, de todos los grupos aquí representados, y con otro cáliz, ¿no? Más allá de intentar vender gestión o de intentar, bueno, pues, informar a los ciudadanos de que lo hacemos muy bien y que lo Vamos a procurar hacer bien. Yo creo que no tenía sentido, no tenía mucho sentido. Por eso la pregunta que decíamos, que en nombre de quién iba dirigida dicha hoja, no era una cuestión menor, ¿eh? Porque a mí también me han dicho, vaya hoja que habéis mandado, ¿no? A mí, vaya hoja que habéis mandado, le digo, perdón. Le digo, sí, pero la deberíamos de haber mandado todos. Pero eso tenía que ser, desde nuestro punto de vista, como una declaración institucional, quiero decir, acuerdo de los tres grupos, felicitando las fiestas a todo el municipio, a todos y a todas, y por parte de todos y de todas, que creo que es lo importante, ¿no? Eskerrik asko, Arme. Kontuan edukiko dugu eta hurrengoan saiatuko gera hobeto egitea. Eskerrik asko. Zerbait gehiago, bai, Mikel? Begira, azkeneko mozioa sartu duguna hiru talde politikoak ados geundena, erdera hutsean dago. Nik, leanintza izanik badaukat, halako jokatzeko aukera bat, baino instituzio bezala ez, ba, guk erderaz daukagu. Ez, ba, guk erderaz daukagu. Guk erderaz daukagu, eh? Bai, dena den, nahastutzen geanen eta hola nik txandak itxoite ditut, eta hola goazen igual. Ez, nik hemen jaso detena, nik txandak errespetatzen ditudan bezala, isil-isilik alusioak erantzun ez dituten bezala, eskertuko nizuke alkate jauna, zuk ere errespetuz, txandak errespetatzea. Gu jaso dugun paperean erdera hutsean dago eta eskertuko nuke, akatsa bada ez da ezer gertatzen, baina hemendik aurrera, ba, elebitan badago, perfecto. Nik erderaz hitz egin dut, guztiz ados, esan dut nire azken hizkuntza baten nagoela, baina bueno, besterik gabe puntualizazio bada eta ez da beste munduko ezer, besterik gabe, baina bai eskertuko nuke ni isil-isilik egon naiz, talde guztietaz aritu zeate, denek dakigu atu zeate, eta guk isiltasuna mantendu dugu errespetuz, ze erakutsi zaigu, ba, tuatuko eztabaida dianean besteek ez degula hitzik hartzeko, txandarik hola delako, errespetatzen dugu, orduan dagokigunen ere errespeto berbera eskatzen dugu. Bale, argituta beraz, P D F-en badago, guk paperean ez dugu, akats tipografiko bat izango da, besterik gabe, eta ez da ezer gertatzen da, besterik gabe kontuan edukitzeko puntu bat, besterik gabe ez dauka bestelako trascendentziarik gure ikuspuntutik. Hori galdera hori dagokienez, nahi duzu, itxoiten dut hurrengo galdera egitea edo zuk esan? Ez, esango zu, azkenean hitza zu duzu. Bale. Bale, eskerrik asko. Aurreko eztabaidan guk alusiorik ezin izan dugu egin, baino bai eskertuko genuke, Urnietako Euskal Herria Bildu guregatik hitz egitean hasten zeatenean, ba, guk badakigula hitz egiten, guregatik ez hitz egiteko, guk gurea esango degula. Eta besterik gabe, bai? Gure iritziak denok dakigu hori, bueno, bakoitzak berea defenda dezala eta nik uste dut hori gizalegean badaola. Ah, galderak ez dituzu? Ez, eskerrik asko. Vale, orduan, bueno, pues, honekin ja bukatu dugu gaurko ohiko batzarra eta eskerrik asko denoi etortzeagatik eta aurre. Eskerrik asko.